Ez gara jarrera negazionista zari, baina zalantza egiten badugu ez, Josu Jon Imazen kasuan bezala, segurazki interes ekonomiko oso garbiak dituelako, orduan bai daukan ikuste puntu edo badu jarrera negazionista kutsu bat. Egiaren gainetik bere interes ekonomikoak defendatzen ari delako. Evidentzia oinarritzea erabakiak hartzeko ekartzen du edozeinek ezin ditula hartu orduan erabakiak eta edozein interesek ez dula balio, ez? Olentasuna zein da orduan? Da evidentzia edo beste interes? Botereari normalean, evidentziaren erabilera logikoa da izatea neko negazionista. Ez jakintasuna ez da ez jakitea, ez dakienak ikasi dezake. Da jakin nahi ez izatea, ez inporta izatea ez dakizula. Egia objektibotasuna, evidentziak badira gizartearen zutabe garrantzitsuak. Trumpek daukan horrelako enpeinua gobernu hartu zunetikan, zientzialari guztiak gainetikan kentzeko. Ongi etorri Petrorrira. Irene Belezek, Kolonbiako ingurumen ministroak, erregai fosilak atzean uzteko konferentzian esan zuen interes ekonomikoek eta negazionismo klimatikoak zientziaren eta politikaren arteko aldarapena ekarri dutela eta konpromisoa izan behar dela nolabetere lotura hori berregiten saiatzea. Paradoxikoa ere bada, gaur egungo gizartean aipatu dugun konferentzia edo IPCC bezalako ekimen handiak bainozko ekimen zientifikorik esanguranantxuenetakoak dira eta ondorio eta interes sozial handia dute, ez? Baina, era berean, zientziaren evidentzia zientifikoen pisuak badirudi gainbera doala, ez? Auzi honetaz hitz egiteko Ana Galarraga eta Laida Urbizu gonbidatu ditugu. Ana Galarraga ziur nago ezagutzen duzuela, Elbiarko dibulgatzailea da, eta Laida Urbizu filosofoa da, eta negazionismoari buruzko tesi bat ontzen ari da, ziur aski zer esana emango duena. Solaskide oberik, beraz, nekez topatuko dugu, eta has gaitezen. Eskerrik asko bikote, ongi etorri Petrorrira, eskerrik asko tortzeagatik eta gonbidapena onartzeagatik. Eskerrik asko zuei gonbidatzeagatik, noski? Guretzako plazer bada. Gainera olako konpainian, gustora. Nik galderak pixka bat bakoitzari egingo dizkizuet, zuen ibilbidearen arabera edo, baina edozein momentutan ematen badezu elkarreten edo zerbait esan, egin lasai asko. Ados. Ana, zurekin hasiko naiz. Bai. 2008ra joneko nuke, 2008ko martxoan, denoak eguza gertatu zen. COVID pandemiak denon bizitza goitibera astindu zituen, baina esango nuke zientzia divulgatzaile baten kasuan astindu hori oraindik ere handiagoa izan zela. Ez dakit nola bizi izan zenuen hori, bai, ze ondorio edo ze gogoratzen duzun garaia iez, eta ez soilik lankarga handituko zitzaizun, imaginatzen dut, eta esposizioa, bai. Baina ez dakit nola bizan zen hori guztia, gizartean sortu zen hori guztia, eta bar. Bi aldetatik nabaritu nuen oso sentimendu kontrajarriak eta bizipen kontrajarriak. Batetik alderdi zientifikotik apasionantia zen gertatzen ari zena, aspalditik genekien arrisku hori bazegoela, gripe bat izango zelakoan geunden, eta aurregatik geunden kezkatuta hegazti gripearekin adibidez, orain ere jarraitzen du izaten hor, puntu gorrietako bat, eta etorri zen, koronavirus batetik hori eretzen ainarritzekoa, abisuak ere izan baitziren aurretik, ez da? Baina, horrela gertatzea, harrapatu gintun, pixkat, jokoz kanpo. Eta oso aberasgarria izan zen ikuspegi zientifikotik, bapatean informazioa askatu zelako eta aldizkari zientifikoak normalean ez bezala, eskaintzen zituzten artikuluak argitaratu ahala guztion
eskutan jartzen zituzten, orduan, batetik albaelan izugarria egin behartzen, jakiteko benetan, ainazkarari zen gertatzen, oraindik ezin dezu fokoa zabaldu, eta benetan bereizi. Enundi di joan, bilakaera ezakizu, zertara joko duen, orduan momentuan zaude, eta hori oso zaila da, eta aldi berian, erronka handia, hori nola kontatu. Hor bazegoen, alderdi profesionaletik, erronka hori. Eta bestetik zeon, ardura izugarria, ikuste genuelako, ezinbestekoa zela, nolabait informazioa uholde hori guztia, ondo bideratzia, jendeari laguntzekoa altzen neurrian, haien galderei erantzun alizateko. Ez genitun erantzunak, baina hori ere importantia zen esatea, eta nire ustez gakoa zen asmatzea zein ziren kezkak, eta ea horretarako bagenuen erantzun horren ziurtasun maila zenbatekoa zen ere ondo neurtu, eta akziorako deia zein zen. Hori ere, nolabait horretan asmatu. Orduan, hori, batetik erronka hori, bestetik gizartarekiko kezka, eta gero, pixkat impotentziare bait ikusten zenunean, adibidez agintariek hartzen zituztenean jendearen kontra, eta osasunaren kontra, eta zientziaren kontra, zijoazten erabakiak, ze arbitrariedade eta eta horrek ze kalte egiten zuen zientziaren zinezgarritasunean, prebentzio neurriekiko sortzen zuen mesfidantza, azkenean nolabait elikatzen zuen konspirazionisten eta hauen guztien diskurtsoa. Eta orduan, hor nazte handia eta oso interesantea. Eta ikasi nunitz bat, ordura arte beste eremu batean, uste pasaran irakurri nola, baina nintzen gelditu horrekin. Eta gerora asko erabide, eta oso baliagarria zaidalako, ikuspegia ondo zentratzeko, eta da sindemia, ez? Nola krisiek bat egiten dutenean, arlo desberdinetakoak, giza osasunarena, biodibertsitate galera, energia krisia, bat egiten dutenean, nola haien arteko harremanak bultzatzen duten areagotzera gertatzen fenomenoa, ez da? Fenomenoa bera, indartu egiten dute. Eta, oso aberazgarria. Lehenago ere bazinen, baina imaginatzen dut, garaia egiten zientziaren aurpegietako bat bilakatu zinela jende askorentzat, ez? Eta azken urteotan zientziaren izenean aurpegia eman duten askok ere, egoera deserosoak sentitu izan dituztela, erasoak inkluso, eta barzuk esperientzia txarrek izan duzu, garaietan edo gerora, aldatu da zurekiko jarrera? Ez. Zan berdet sentitzen naizela oso babestua, gainera Euskal Herrian egontzen, hortan genbiltzan onarteko erabateko elkartasuna, harreman oso estua genuen aurretik, baina garai hortan are gehiago, oso ikuspegi naiz eta ez izan berdinak, ziren osagarriak eta norabide berean behintzat ordan gure artean ere etzen egon ezakit, ego konturik eta ere, eta erasorik egon balimazen berehala etorri zen, besa eta ez euki. Eta are gehiago, nerekin batera zebiltzen asko baino, askoz gehiago, askotan baita egia, saiatzen nintzelako benetan ulertzen jendeak mesfidantza eta zeukania zergatik zen, ulertzen dut. Neri neuri gertatzen zait. Orduan hori uste beti lagungarria dela horretarako, ez da? Zinezgarritasuna irabazten dezu, gaizarenean esateko ez dakit, edo hanka sartu dut, edo utzi denbora pixkat eta saiatuko naiz erantzuten. Laida, garai hartan negazionismo hitza ezagutuko genuen, baina segurazki orduan gizarteratu zen, ez? Kontzeptu hori eta erabiltzen bolo-bolo eta barrez. Claro, hitz guztiak bezala, ondo definitu behar da, eta ondo zehaztu behar da, batez ere filosofiaren ikuspegitik eta bar. Zer da negazionismoa, nola ulertzen duzu zuk bintzen, negazionismoa zari garenan, zerta zari gara?
Lehenik eta behin ez aipatu esan duzun bezala negazionismoa, naiz eta pandemia izan zen inflexio puntu moduko bat, ez non jarrera negazionistak areagotu ziren, ez abia puntua edo behintzat akademian zehazten da negazionismoa sortu zela edo hasi zela negazionismo hitza erabiltzen holokaustoaren negazionismoarekin. Ez pentsatzeko zenbat denbora pasa den eta alare jarraitzen dugu ez negazionismo forma ezberdinekin topatzen. Eta oro har definitzen dugu ez evidentzia empirikoetan oinarrituta ez, eta evidentzia horien bidez frogatutako errealitate edo fenomeno ezberdinen inguruan edo gainean ukatzea. Eta noski ukatzen den objektu hori aldatzen denean, ez negazionismo forma ezberdinez hitz egiten dugu. Klima aldaketaren kasuan, klima aldaketaren gainean dagoen adostasun zientifikoa ukatzen da, edo ukatzen da baita ere gizakiok daukagun eragina edo gizakion papera klima aldaketa horren abiaduran edo sorreran bertan, eta hori forma ezberdinak hartzen dituen fenomeno bada eta horregatik da interesgarria. Ez ikustea naiz eta denbora pasala fenomeno ezberdinetara egokitzen den jarrera bat dela. Eta segurazki espektro bat ere bada negazionismoarena, ez? Batzuetan hitza erabili da, agian, zalantza zilegi lehen aipatu zu, ez? Zilegi izan altziren zalantza batzuen inguruan aritu direnen kontra, negazionista etiketa edo jarri izan zai, ez? Krisi klimatikora etorrita, gauza bada, esatea, ez dagoela krisi klimatikorik, ez dela gertatzen ari, beste puntu izango litzateke, gertatzen ari da, baina ez gizakiak eraginda. Eta beste gauza izango litzateke, adibidez, Josu Jon Imazek esaten duenean, diesel auto batek bere bizitza osoan igorpen gutxiago dituela autoelektriko batek baino, ez? Dela, nolabaiteko informazio jakin batean oinarrituta eta gauzatzuk kenduta eta egiten den baieztapen bat, gezurra dena, ez? Claro, hori guztia negazionismoa da, hori espektro bada, mugak ere batzutan zaila dira, ez? Zehazten nun amaituta nun hasten den, ez? Noski, zalantza egiten duten pertsona guztiak ezin dira negazionistatzat hartu. Azken finean, zientzian bertan ere zalantzarekin lan egiten da, eta aurrerakuntza zientifiko asko zalantzatik abiatu dira. Baina gauza da ez zalantza hori nola kudeatzen den edo zer egiten dugun zalantza horrekin. Zalantzara biltzen badugu ikerketarako edo ikerketa sustatzeko, ez gara jarrera negazionista zari, baina zalantza egiten badugu ez, Josu Jon Imazen kasuan bezala, segurazki interes ekonomiko oso garbiak dituelako, orduan bai daukan ikuste puntu edo badu jarrera negazionista kutsu bat, azken finean, bere egiaren gainetik bere interes ekonomikoak defendatzen ari delako. Hor badagon, nire ustez kontu bat, baitaren azten duna nola ulertzen den evidentziaren kontu bat, da askotan itzulpena gaztelaniatik bezala egiten duela jendeak, eta ulertzen dula evidentzia dela begibistakoa den hori. Eta evidentzia dator ingelesetik dela frogatuta dagoela. Hipotesi bat, zalantza bat, galdera bat, proban jartzen duzu, eta iristen zaren erantzun horri, eta konsensuatua danean, adostasun bada honean, hori izango litzateke evidentzia, eta ez da hain berria evidentziatan oinarrituta hartzea erabakiak. Adibidez, harrituta gelditu nintzak jakin nunean, evidentzian oinarritutako medikuntza, termino hori, 1981an sortu zela. Horrek ez esan nahi, orduan hasi zenik evidentzian oinarritutako medikuntza martxan jartzen. Lehenagotik bazetorren korronte hori, baina terminoa bera, 1981an formulatu zen, eta evidentzian oinarritzea erabakiak hartzeko ekartzen du edozeinek ezin ditula hartu orduan erabakiak, eta edozein interesek ezula balio, ez? Olentasuna zein da orduan. Da evidentzia edo beste interes bat. Botereari normalean, evidentziaren erabilera logikoa da izatea neko negazionista, azken finean. Ana, nizuri galdetu nahiko nizuke zientzia divulgazioari buruz, orokorrean. Egia da, agian gu gaizki ututa gaude hemen Elujarrekin eta zu bezalako aurpeiekin,
baina zientzia divulgazioaren alderdi batzuk dira oso teknofiloak, zientziaren bitxikerietan oinarritzen direnak, eta bar, eta esango nuke zuk ez duzula horrela zientzia divulgazioa horrela ulertzen, zure ustez zientzia divulgazioak zer rol jokatu beharko luke gizartean, edo jokatzen du, edo, bueno. Bai, nik uste dut, gustatzen zait behintzat kultura zientifikoaren kontzeptua. Eta nire ustez divulgazioa, asko ulertzen dute dela jakimina piztea, entretenitzea, zientzia gerturatzea, hori baino interesgarriagoa iruditzen zait, jendeak barneratzea zientziaren balioak. Eta balioa hoien artean daude espiritu kritikoa, ezta? Aztertzeko gai izatea, zein dan metodo zientifikoa zertan oinarritzen da, arlo guztietan ez da berdin aplikatzen, baina badaude pauso batzuk, eta hori barneratze balima dezu, eta begira da horretatik ikuste balima dezu errealitatea, hori da nere ustez gure lana, divulgatzaile zientifiko baten ekarpena gizarteari. Bestea izlari ona izatea eta entretenitzea edo zein arlotatik egin daiteke, eta horretarako tresna eraginkorragoa asko iruditzen zaita adibidez artea. Eta divulgazioaren ikusteet askotan ulertzen dela zientzia gizartera gerturatzeko tresna bat bezala, ez? Baina azken finean zientzia bera da gizartearen parte, edo ez da ulertu behar zerbait arrotza bezala, edo gizartetik kanpo dagoena, baizik eta bada lan sozial bat egiten dena hori talde lanean, eta ulertu behar dela gizartearen beraren parte bezala, disiplina hori. Era bat ados, eta oso interesantia iruditzen zait hori, ze gaina iruditzen zait batzuetan aipatu dezun profil hori, danak noski ez dira horrelakoak, baina, igual gehiena ezagutzen dana edo ospea handiena daukatenako komunikabideetan, eta haien rola izaten da hori, gizarteratzea, nolabait, goitik jarrita eman egiten dute. Eta nire ustez kultura zientifikoaren harremana ez da goitiberakoa, baizik eta horizontalian. Eta elkarrelikatzen dira ikuspegi guztiak gainera. Uste dut, zuk esan bezala, azkenen giza jarduera bada, zientzia bera ere. Eta ikuspegi askotan oso zientzia berdin teknologia. Nolabait, zientzia da, ikuspegi teknikoen berri ematen duena, komplexu matematikoak, eta horrelako... Zientzen barruan ere badago hierarkia bat, eta baitzu deitzen zaie gogorrak eta puruak, eta besteak dira bigunak, eta hor gainera horrekin lotuta daua eta sexo genero berizketa bat, batzuk gozten zaizkie gizonezkoei, horrela izendatzen direnei, eta besteak emakumezkoen eskutan gelditzen dira batez ere lotuta zaintzarekin, eta biguntasun horrekin. Orduan, zientziak berak egite balima du bereizketa hori normala da bezala. Gizartearen zati handi bat hortik kanpo uzten ari dira. Ez da geratu egiten dela. Orduan, gero dago gerturatze horren nahiko perversua da erabilera, ez? Aurrena distantzia hartzen dut, ni jartzen naiz gainetik eta gero gerturatzen dizut. Nik ematen dizut, eta ikusiko dut zer gainera. Ez da etorrela ulertzen dut, zelugu. Ados. Aurrera egiteko, COVID-ari buruz hitz egin dugu, baina ematen du horra zela dena, nolabait negazionismoaren kontua guztia eta bar, baina egia da, 2016an duela 10 urte, Oxfordeko hiztegiak egia ostea hartu zuela urteko hitz bezala, ez? Orduan, hau, lehenagotik ere badator, ez? Ni goratzen ez, pertsonalki egia ostearen kontua aipatu zutenean esan nuela, hau, ez da ezer berri, hau betiko manipulazio deitzen genioen kontu hori da. Baina 10 urte beranduago esango nuke ez dela gauza bera, ez? Zer da egia ostea, laida? Hori ez dakit horri buruz, seguraski gogoeta egingo zenuen. Lehenengo argitu behar da ez, egia ostea zari garenean, zeri buruz ageri garen, zehazkiz, batez ere ostea atzizki horrek zesan nahi duen. Ze askotan ulertzen da, egiaren ondoren dagoen zerbait bezala, edo egiatik aratago bezala doan zerbait. Baina ostea hori gehiago ulertu behar da egiarekiko axolagabekeria moduan, edo naiz eta jakin egia zein den egia, edo ez, esaterako klima aldaketa gertatzen ari dela, naiz eta errealitate hori ezagutu,
horren aurrean axolagabekeriaz jokatu edo ez ikusiarena egin, edo azken finean ez, jarrera negazionista bat izatea da egia ostetik edaten du negazionismoak berak. Bai, nik uste dut gainera egia osteak esan dezuna ez axola izatea egiak, jarrera hori noski elikatu egiten da, ultraeskuina damaki hor ongarritzen, ja hori hamarkada bat baino gehiago eta gertatzen ari diren gauza asko erabiltzen ditu bere mesedetan. Eta interesantena da, ja ez jakintasuna ez da ez jakitea, ez dakienak ikasi dezake. Da, jakin nahi ez izatea, ez inporta izatea ez dakizula. Ez daukate lotxik esateko, ez dakit eta gaina berdin zait. Eta, klaro, jarrera hori asko zailagoa da horri buelta matea. Egiak garrantzia galtzen du. Bai. Nik liburu hau aipatu nahiko nuke, biok ezagutzen duzu egilea, Agustina Arrieta. Eta liburua berare, bai. Hori da. Gomendatzen duguna, hemen, saio honetan. Eta hemen bertan aipatzen da, nik uste, arira ondo datorrela, balio epistemikoen gainbera, ez? Nolabait, egiak, ezagutzak, balioa galdu duela gizarte honetan, ez? Nik uste lotura zuzena duela honekin. Eta egia da baita ere, badela sustatu den zerbait, ez? Eta egizia irutzen zaizuen, edo egokia irutzen zaizuen Agustinek egiten duen. Bai, erabat adoz, uste hau bai da begibiztakoa. Zerbait gertatzen ari dena, eta ikusten da alderdi guztietatik adibidez, lehentasunak ematerakoan diru laguntzetan, auto elektrikoaren alde egin behar zela esan ziguten, eta pasatu dira ordutik, COVID-a baino lehenagotik ari ziren horrela, 2030an jarri zuelako Europak, ezta? Helmuga edo, hortzegoen, eta, martxa honetan badakigu ez garela iritsiko. Eta badakigu hori, baina ez du inporta. Eta hor dago kontua, eta uste agentzia galtzen deula gizarte modura, ardurak ez eskatzian. Eta uste badagola lotura bat, egia ostea elikatzearekin eta ardura gabetzearekin. Ez? Eta hori maila sozialean, esan duzun bezala ez azken finean, balio epistemikoak edo egia objetibotasuna, evidentziak badira gizartearen zutabe garrantzitsuak, ez? Azken finean, errealitateari buruz hitz egin nahi badugu, edo arazo jakin bati buruz hitz egin nahi baldin badugu, eta ez bazaigu axola egia, ez daukagu nondik abiatu, ezin dugu ezer egin, eta dena mugatzen dugu denez, iritzi utxetara. Hori da, berdin balio balin bat duzuk esaten desuna eta nerian, nola adostuko deun norantz begiratu. Ez daukagu... Hori da zuk esaten desuna, baina nik beste egia bat daukat. Horrela, ez gara inora iristen. Claro, eta individualismo horretan, hori gertatzen da. Ardura ere ez da inoren gain gelditzen eta erantzukizunak ere ez ditugu eskatzen. Eta, ardura pertsonongan jartzearena hori aspalditik ikusi dugu, oso truko erabila da, baina jarraitzen du, funtzionatzen. Arazo oraindik gehiago komplikatzen da, gaur egun dena borroka kultural bilakatzen delako, ez? Eta ikerketek eta ikusi izan dute, nola, larrialdi klimatikoaren ikuspegi negazionista bat edo, asko indartu izan dela, krisi klimatikoarena sartzen danean pakete batean, non wokismoaren, globalismoaren, komunismoaren, feminismoaren, genero ideologiaren, mamurren paketean sartzen duzunean, ez? Orduan, Txon transfeminismoa, guainek anukerra. Bai, orduan, bilakatzen da, zorro hortan dagoen beste elementua gehiago, eta ez da eztabaida zientifiko bat, baizik eta borroka kultural bat. Bai. Hor, zientzia divulgatzailearen, zientzialariaren rola zein da? Ekipo bat hautatzea, gatazka horretan, arbitroa izaten saiatzea, arbitro baten beharra aldarrikatzea, hor zer egiten da, zientzia bera lokatz horretara bota duzunean, ez?
Bai. Nola ateratzen gara hortik? Bai, kaldera ona, kaldera ona. Erantzuten zaila, baina... Bai, ez, nik ez daukat bat ere garbi, eta gertatzen zaigu, adibidez, orain, borroka antifasista, dano daukagu argi, horri aurre egin behar diogula, baina horren kontra gaudenon artean, elkarrekin gaude, hain helburu eta ikuspegi desberdinak dauzkagun, hain kultura desberdinak dauzkagun jendeak, zientziak hor euki beharko zukeen besteen gaineko rolen bat, ez daukat bat ere garbi, eta uste dut, igual ez. Baina igual gero galetzea zut, esango izut baietz, badaukala rol berezitu bat. Ez dakit ezotedan gehiago gizarte gai bat eta soziologiatikan erantzun beharrekoa. Zu nola ikustezu? Esan duenean adibidez arbitro modura, esaten baina agian ez futbol partiduetan pasatzen den bezala, agian arbitroari ere erasotzen diote eta irainak egiten dizkiote, ez da. Orduan ez dakit ezote den hobea ez, agian ikusle modura hartzea zientzia. Zegero hor nazten da baita ere askotan negazionismotik ere hori erasotzen da ez, zientzialariak nahi dituzte defendatu interes politiko jakin batzuk, eta elitearen parte da. Eta hor nazten da horrelako ez konspirazio teorien zea hori guztia, eta hor, gaina bi aldetara egiten dute, esaten dute alde batetik zientzialariak neutro izan behar dutela, eta klaro, baina zientzialariak ezin dute izan neutro. Hori eza egia. Orduan, inor eza neutro, eta jarduera zientifikoa ere ez, ikusi besterik ez dago, zergatik Trumpek daukan horrelako enpeinua gobernu hartu zunetikan, zientzialari guztiak gainetikan kentzeko. Badakilako, haiek etengabe interpelatuko dutela eta hartzen dituen erabakiei kontra egingo dietela, edo behintzat arrazoituko dutela haren kontra. Eta horregatik erditik endu behar ditu guztiak. Hori garbi dago. Hori buruz galdetu nahi zuen, estatu batuetan gertatzen ari den, hainbeste gauza gertatzen ari dira, nik uste gutxiegi, hemen behintzat, azpimarratzen dela zientziaren alorrean egiten ari den triskantza, ez? Egun, naia internazionalean eta geopolitikan eta, denetik, ez? Gauza asko egiten ari da. Baina ikuspegi zientifikotik egiten ari dena, murrizketak, hitzarmen internazionaletatik eta atera da estatu batuak, oso adierazgarria da, adibidez, Norden osasun idazkaria, Kennedy Junior eta bere ibilbidea, etxezuriaren webgune ofizialean bertan defendatzen da COVID laborategi batetik atera zela, webgune ofizialean. Hor gertatzen ari dena, zer da, negazionismo instituzionalizatua editualko genioke? Titular moduan botatzen dizuet, ez dakit. Ez, polita, ez dakit hor laulertzen. Neurrian batean, Gainera hori ez dugu oraindik aipatu, baino negazionismoaren baitan edo ez jarrera negazionista duen pertsona batek boterea duenean noski bere eragin asko zere handiagoa izan daiteke, eta hori ez da berdin, esan manun pertsona arruntu batek ez agian klima aldaketa ukatzea, noski da larria, baino Trump bezalako pertsona boteretsu batek klima aldaketa ukatzeak ekar ditzaken ondorioak izan daitezke, eta dira izaten ari dira sekulakoak. Eta da nik uste negazionismoa instituzionalizatzeko edo bada adibide nahiko garbi bat horrena. Ez eguaztu behar, Trump etzela bera bakarrik iritsi boterera. Lagundu egin zioten horre, interesak esan bezala hau aspalditik dator, eta horren bila zioaztin, eta da negazionismo eta postegiaren adibide oso garbia. Gobernu oso batek eredu horrekin funtzionatzea. Eta begibistakoa da, berriro, hau ondorioak zein diren, baita bere herrialdearen baitan, eta ekarriko ditu, nik uste dut ekarriko dula gero gobernuaren kontrako mugimendua ikusten ari gara. Horiek ere ez dira asko zabaltzen, ez da, baina, haiek ere ez da, estatu batuarrek ere ez da geldirik. Estatuetutako gizartea oso ezberdina da, hemengoarekin konparatuta, baina egia da baita ere, gertatzen denak, beti hori hartzuna izaten duela mundu osoan zehar, eta berean
gauza oso arraroak gertatzen direla etengabe, gaur egungo garaietan, ez? Euskal Herria nola ikusten duzu? Euskal Herrian nolako zerbait gertatzea posible ikusten duzu, olako zerbaitek, olako fenomeno bat gertatzea, edo orokorrago esan da, Euskal gizartea, hautan izan dugun gauza fenomeno guzti dagokienez, nola ikusten duzu? Osasuntxu, egia ostean murgilduta erabat, plisti-plasta, erne, edo ez dakit. Nik uste danoi gustatzen zaigu historiaren alde honean egotea, eta ez? Esatea ez hori ez da gertatuko, eta... Bai. Baina, bueno, adibide bat, duela asko, Espainiako Osasun Ministerioak atera zuen txosten bat analizatuz homeopatiaren eraginkortasuna eta segurtasuna. Eta horrekin, pixkat itxi zuen bere azterketa eta ondorioak atera zituen. Eta oso jartzun txikia eukidu Euskal Prentxan, oroar, eta Euskal gizartean. Eza, horri buruz hitz egin, eta hitz egin daunean, adibidez, nik inguruan, jende asko ezagutzen dut, homeopatia erabiltzen duna, eta galetu nire, ze iritzi daukazue. Batzuk ez zekiten ezer. Beste batzuk, oraindik uste zuten Frantzian diru laguntzen zuela gobernuak, eta 2021-etik ja bertan bera dago hori. Bakarrik sinesten dugu, sinestu nahi duguna. Eta bestearen aurrean begiak isten ditugu askotan. Eta hori ikusita, sintomatikoa iruditzen zait. Beste gaietan ere berdina gertatzen zaigula. Adibidez, berriztagarrien instalazioak non egin eta eztabaidatzen denean. Orduan, ez dut uste, asko bere inundik inora. Nik ere ez nuke esango ez gaudela ez hemen, baino azken finean jarrera negazionista bada nola esan abiatzen da bulkada psikologiko nahiko ulergarri batetik, ez? Azken finean, deserosoa zaigun egoera baten aurrean askotan ukatzera jotzen dugu. Eta orduan, alde horretatik ez guztioi aman komuna zaigun abia puntu horretatik begiratuta, bai da posible guztiok izatea noizbait jarrera negazionista. Noski ez dut uste, ez nuke nahiko behintzat ez, estatu batuetako maila edo egoera horretara iristea, baina adibidez COVID-19 garaian ere sortu ziren txertoen aurkako mugimenduak, eta nolabait piztu zen zerbait edo kolektibo jakin batek bai erakutsi zuen jarrera, ez txertoen aurka bakarrik, baina baita ere politikari edo bagian botere politikoa duten pertsonen aurkako oldarraldi moduko bat ere mantzen, urduan. Bai, eta mugimendu horretan lehen aipatu dituzun wokismo eta olako gauzak ere nahazten ziren, adibidez transfobia. Akordatzen naiz COVID-a baino lehenago hitz egiten genuenean mugimendu feministan eta ikuste genuenean terfa mugimendua ez, ze indarra hartzen ari zen beste herrialde batzutan baina ona ez da iritsiko, hemengo mugimendu transfeminista eta oso garbi daukagu. Iritsi da. Orduan... Eta askotan negazionismo forma bat izaten da gero beste forma batzuetara igarotzeko abia puntua bezala ez, agian ukatzen dugu txertoen eraginkortasuna, gero zalantzan jartzen badugu ez, zientziaren lana, orduan agian gero klima aldaketa ukatzera igarotzen gara, eta genero indarkeriaren existentzia ukatzera ere igaro gaitezke, eta hor badago nahiko saltxa arriskutsua. Bai, nik uste dela hori, pentsamendu kritikoarekin lotuta dagoela, behin ja hori itzaltzea erabaki duzunean, atia irikita guztien diozu beste diskurtso horietara, diala asko ziurragoak, gaina zugandik gertuago sentitzen dituzu, edo behintzat horrela sentiarazten zaituzte, ez da? Eta eliteen kontra... Kritikotasun baten izenean. Horri izatzen, ez dakit, horri apelatzen edo. Itxaro pentsu bukatu nahiko nukea, eta horretarako eskatuko dizuet etorkizunera behiratzea, eta ez da kontrolatu zaten, baina oso distiratsua, etorkizuna, oso distiratsua ator. I'm wearing dark glasses today because I'm seeing the future and it's looking very bright.
Eta orduan, eguzkitako betorreko batzuk emango izkizuet. Bi eukitza zen asmoa, baina azkenean bakarra lortu dugu, pare bakarra. Eta ideia da, nik eguzkitako betorreko emango izkizuet, jantzi nahi bai duzuet, ez duzu nahi jantzi, ez da zer gertatzen. Eta nahiko nuke esatea, non ikusten duzuen, argizpi hori, itxaropena ematen dizuena, etorkizun ederrago, aberatsago eta erekitzaileago bat bidean, ez? Bai. Eta hori izan daiteke pertsona bat, izan daiteke kontzeptu bat, izan daiteke teknologia bat, izan daiteke nahi duzuen edo zer gauza. Bale? Hasi nahi duzu gana bai. Bale, nik ikusten dut itxaropena feminismoan eta gazteetan. Ez daukat inolako zalantzaik atzera begiratzen dudanean ze bide egin duen Euskal Gizarteak feminismoaren bultzadari esker, eta bereziki gazteetan nola gauza batzuk gu burrokatu behar izan genituen, barneratuta dauzkaten, uste horre indar horri euste badiogu, eta aldi berian nola dan hain zeharkako mugimendua, ez da, gizarte modura asko egin dezakela eta horrek pizten nau. Eta nik hor da katitxaropena. Bueno, ni batez ere, anak esan duenarekin lotuta pixka bat, badaukat itxaropena, ez, mugimendu sozialekin edo mobilizazio sozialarekin, ez, esaterako, Gazako genozidioa gaitzestera, ez, kalera irteten garenean, ez hemen bakarrik, baina munduko beste 1000 puntutan, ez, erakutsiz, kezkatzen garela horrelako salatzen dugula, ez, genozidioa gertatzen ari dela, ez dugula gerrarik egotea nahi, eta azken finean erakusten dugula ez indar sozial oso potente bat, behar duguna, beste hainbat gaietan ere bai, baina horrek ematen dizu itxaropena ikusten, gizartea batzen dela, ez gerala beti hain individualistak ez da, eta badaukagula gaitesuna elkarrekin borroka egiteko. Mila esker. Eskerrik asko elkarrizketatik, eta azken hitzabengatik, eta plazer bat izan da. Gauza bera, eskerrik asko, Eskerrik asko. Eskerrik asko, bai. Zure bidea eta nirea horren beste aldendu direnean, inoren kontura bizitzak ibiltzen dituzunean, arima libreen errebindikazioz mozorroturik, orain ezin dut zure begiekin ikusi, behin konpartitu genuen mundua.